Bideo honetan, angelua zenbaki batekin biderkatu eta nola zatitzen den azaltzen duten adibideak daude. Biderketa modu arruntuan egiten da. Modu konplexuan dagoen gradu hau, bere unitate bakoitza zenbakiarekin biderkatuz. Eta lortzen den emaitza moldatu egiten da sistema 60 egokitzeko. Ehun eta berrogeita hamasei 2 minutu izango dira eta 36 segundu sobratuko dira. Beraz, 36 izatera pasatzen da, eta minutuetan 2 gehitzen ditut hemendik ateratakoak. Zatiketa egiterako orduan, graduak zatitu eta emaitza eta hondarra ipini. 13 zati 2, emaitza 6 eta grado bat soberan. Hau, segundu bilakatuko dugu, bider 60 eginez. Gaiz ere, 69 minutu ditugu, zati 2 eginez, 34 eta minutu bat soberan, minutu bat, 60 segundu direnez, beraz, 10 hauei gehituko dizkiot. Hamarrenak soilik segunduetan aterako dira. Hau ez da kasua, emaitzak hondarra zehatza ematen duelako 0.